HTari buruzko informazio gunea. Gune informatibo honen helburua da informazioa zabaltzea. Jaurlaritzak urtetan zehar HTren alde kanpaina publizitario sistematikoa burutu du, eta HTri buruzko informazio gune honek informazioa zabaldu nahi du. Hortaz gain, jendea parte hartzera ere animatu nahi du, ezta? Proiekturen aurkako erantzunari elkartzeko bide bat emanez. Hau, HTren aurka gauden guztion topagune bat izango da. Abiadura handiko trenaren berri eman nahi dugu interesa duten lagun guztioi. Jaurlaritzatik jasotzen ez dugun informazio asko dagoelako. Proiektua erabateko desinformazioaz bultzatu da, propaganda eta marketinga erabilia. Borroka informatiboa indartuz, oposaketa ere indartu egiten da. Orain da garaia, abiadura handiko trena gelditzeko eta baita ere salatzeko berriro ere, Araban dagoeneko obrak orain dela hilabete batzu hasi zituztela. Itsasondoko herri galdeketak erakutsi zigun gogoeta kolektiboa bultzatuz eta jendartean eztabaida zabaltzen baldin bada, herritarrek abiadura handiko trenari ezetz esaten diotela. Jaurlaritzak herritarrei beste gizarte eta garraio eredu orekatu eta iraunkor baten oinarriak jartzeko aukerarik ez dizkio eman. Itsasondoko herri kontsulta adibidez ez dute kontutan hartu. Eta horretik egindakoak Urbinan, Arabako kontzertuetan, Aramaion ere egunotan egingo dena. Goierriko HT gelditu elkarlanak HTari oposizio erakusten dioten gizarteko talde asko biltzen ditu. Gobernuak Y-aren proiektua mugikortasunaren beharraren ikuspuntutik azaltzen dute. Momentu honetan errepideak kolapsoaren